oso landuta eta oso merezita ere garaipena. Bai, nire ustez partidu hona dugu. Hasieratik joan gara garaipenaren bila, kostatu zaigu, eta nahiz eta baloia euk eta euren zelaian egon denbora guztian, kostatu zaigu lehenengo zatian, aukera garbiak egiten, nahiz eta pare bat izan ditugun, euran porteroak ere geldiketa hon bat egin du. Eta gero uste dut, golarekin gauzak zailak jarri zaizkigu, baina orokorrean gero bigarren zatian oso partidu ona egin dugu, oso ona. Eta gero berdinketaren ondoren berriro garaipenaren bila joan gara, uste dut taldea ondo dagoela momentu honetan, eta bai jokoz, bai mentalidadez, eta zaila da bi partidutan buelta batean markagailuari, eta gaurkoan uste dut oso merezita taldeak oso ondo jokatu duelako bigarren zatian. Partiduaren hasieratik amaieran arte, taldeak sinitsi du eta saria hartu zen. Bai, lehenengo minututik atera gara, beti bezala, goian estutzen, behar bada baloiarekin ez gara ingarbi egon lehenengo zatian, eurak oso atzean jokatzen dute sartuta eta kostatzen da, baina gero bigarren zatian uste dut argiago mugitu dugula, azkarrago eta argiago baloia, utz gutxiago inditugu baloiarekin, eta aukerak izan ditugu, berdinketa etorri da, eta uste dut bigarrenaren bila joan garela, ikusten zen, bigarrena etor zitekela azkar, eta hola izan da, eta posik mutilak egin duten lanarekin. Eta ia demorarik gabe, hurrengo erronka hemen dago. Bai, aste honetan 3 partidu ditugu, orain rekuperatu jendea, iganderako, baina gaur ere aldaketa batzuk ditugu, oso konforme nago eta oso posik talde guztiarekin, jokalari guztiekin, eta orain igandeko gaurkoa disfrutatu pixka bat, partidu uste dut ona egin dugulako eta garaipen oso garrantzitsua hemen, eta gero prestatu Oviedoren partidu orain, ez? Eskerrik asko.